Gabonen eskola? Kaixo, zubeira honetan nola deitzen zara, nondik zato, zenbat urte dituzu. Baldu zuaren jateba, baldak izuzkira zitzegiten? Eman zili, esan zare konturatzen ez duela tutik ere olertzen, begira xoperi berri xajoan. Ulertzen ez dut. Berdin da, eskolako bidea erakutsiko iso, ekarri gurek. Barkatu, baina hau ez da zure gela. Zuk etortzeko zen ikasle berria izango zara. Bueno, ez arduratu. Neronek lagunduko dizut zure gelara heltzen. Ulertzen ez dut. Jacob deitzen da eta zurekin egon behar du. Ondo portatu berarekin. Ederki ba, agur? Agur! Sartu zure burua aukezera! Kaixo, ni Jacob naiz. Nonde zatoz? Zergaitik etorri zara? Nolako da zure familia? Baldako zuen, ezta? Eta Feix? Eta Tui? Eta Snap? Eta Bikoteri? Nahi zapadila batzuk? Nolaka zen zure aurreko irakasleaz? Zer egongo dut? Ideia bat daukat. Erlojua 11 aurreratuko dut eta lan patera joango dara. Seguro lagun asko egingo ditudala. Ara! Señor que pasa en demora. Va bien, ara os paseo y con...
ditu. Batalloia, sartzeko lehena, batalloia, sartzeko bigarrena, batalloia, sartzeko hirugarrena, batalloia, sartzeko laugarrena, batalloia, sartzeko Bai, noski, zuetxan da hemen salto egin, eta kontu sokarekin. batalloia, sartzeko lehena, batalloia, sartzeko bigarrena. Batalloia, sartzeko lehena. Batalloia, sartzeko bigarrena, batalloia, sartzeko hirugarrena, batalloia. Jolastu duta basketbol ni? Ez, berria zara eta eragoak ez dakizkizu. Baztertu niri dute. I don't know norekin jolastu. Taldez talde aritu naiz eta ez dakit norekin jolastu. Zure lagunekin jolastu, juemele duen gauzekin ari gara, zaitu lagunak egiten, agur. Jolastu ni? Ez, dagoeneko jolase hasi du eta taldeak eginen daude. Bihar agian. Kaixo, egunon, ikasle berri bat heldu zaizu, ezta? Ba, nire gelara torria falta zitzaiguna. Bueno, ez eman besterako. Nola ez, jubilatuak primeran bizizarete, egun guztia paseoan, dago hemen landa, arraioa! Ez egin jaramoni, egun ona izan. Disfrutatu paseoa. Agur. Jolastu ni? Zer ez, jolasa oso zaila da, orain ez dagut denborari zuri azaltzeko. Kaixo, Zer nahi duzu? ni berria ez lagun. Norekin nahi duzu jolastu? Hango lagun taldearekin leo jolastu. Bale, guazen arain gana. Julen! Kaixo lagun talde. Kaixo, nire Helene. Paletan dagoena, begiratzen duenan ez begira, jolastu dela. Sí, ya pasó. Olivia. Tramposa. Jacob. Julen.
izatenik berarekin. Egia zen ez dut berarekin egoteko aukerarik izan. Egia zen behar dut, ez dugu saiakerarik ere egin bera ezagutu zen. Behar bada, beraren gana gerturatu eta merezi duen ongitorri barko genioke. Ba, niri ez bat ere konfiantzak eguten, zeo zen arraroa du. Nik zerbait berezia somatzen dio. Bere lehenengo eguna izan da, normala lotzatuta egotea. Pentsa, ez du eskola ezagutzen eta ikasez ez honek ez dio kasurik egiten. Gu ere ez gaitu ezagutzen. Arrazoia daukazu, baina nik ere zerbait arrara somatzen dio. Diko bizena du, ez da? Saskibalioan ari ginenok ez diogu gurekin jolasten laga. Futbolan ari ginenok besta. Guk ere ezak diogu. Uste dut ez egula jarrena erakutsi. Eta irakasle honek ez dio kasurik egiten. Ezko zabadak izan bagenuke berarekin. Berak guri aukera bat eman digu eta guk berdina egingo dugu. Jatorrak izango gara berarekin. Arrazoia daukazu, gero berarekin jolastuko gara. Bai, eko beri aukera bat emango diogu. Bazen beste emana ikasle berarekin jolasteko esango diegu. Bai, Aspertuta dago, ez dakiz ere egin. Eta Anderikaren gara joan ostean ez dakiz kontre pasade. Ez nago ziur, baina nurrikara bat egon dena gogoratzen du. Guazen dena batera jolastera, Eko beri aukera bat emango diogu. Bai, Kaixo. Izagutera etorri gara. Zu gure laguna saiatu izara izaten, baina oraingo zure lagun ezak nahi dugu. Bai. Gero gelditu alzara? Bai, nixaken galditu. Primera!
Toma fama. Batailoia, sartzeko lehena, batailoia, arreratzeko lehena. Ez atera inbiarta, zandugu pista. Kaixo, zer nahi duzu? Ni berria ez lagun. Kaixo, zer nahi duzu? Ni berria ez lagun. Kaixo, zer nahi duzu? Ni berria ez lagun. Join, pixka! ¡Ay, bolón! Toma pasa ez esan. Trabatzen bali bada errepikatu, bueno, berriz hasiko gara, bale? Ederki, bikainari zineten. Bale? Baina ondo atera da. Elkarrizketa eraso antzima duela, berriz. Bale? Txot. Bai, bi esan diforde dira, grabatuko ditugu, bale? Eman play, txonen, Markel. Zena Markel. Markel, udane, tira. Txone, grabatzen hasten dinean, jeiki eta arrazoia daukazu. Gero berarekin jolastuko gara. Bai, Jaikofi aukera bat emango diogu. Nunca! Azkenengo arrazoi, zein nahi unero. Jeiki eta arrazoia daukazu. Gero berarekin jolastuko gara. Bale, eta bukatzeko enarak. Bai, Jaikofi aukera bat emango diogu. Bat, bi, acción. Primera. Justo, esan duen arras, Bai, gero, beste esena txuko daukagu, baina gero. esan duenean arras, ez agertu, porque... Barkatu, ez dio lapoi eman. Azkeneko bi esan diak behar. Porque bat bat agertu da, porque taratzen izan. Bukatzen dago nioen atzeak jajekin behar Gero beste esena badaukagu, bale? A ver, nola izango da nahu? Izango dut, 5, 4 esan dagoan zu play. Eta ez dut kontatu, nani? Arrazia. Bat, arrazoia daukazu. Bale, gero berarekin jolastuko gara. Eta Ariel, zuk esango zu, bai, Jaikofi aukera bat emango diogu. Bueno, zein da enara. Barkatu, Andrea. Bale? bat, 5, bost, 4. Berriz hasiko gara, bale? Kaixo, zer nahi duzu? Ni berria ez lagun.